Kaixo Teknopolisek ere bat egingo du, nola ez aurtengo EITB-ren elkartasun maratoiarekin. Jakingo duzuenez, helburua da gaixotasun kardiobaskularrak ikertzeko dirua biltzea, eta guk ere lagundu nahi dugu, gure erara. Bihotza eta bihotzeko gaitzei buruzko saio bat egin dugu, eta nola zeindu ere, erakutsiko dizuegu. Has gaitezen! Urdulizko ospitalean hitzordu egin dugu Gaizka Nuñez Araukua kardiologoarekin, gaixotasun kardiobaskularrak artatzeko tratamenduei buruz hitz egiteko. Batez ere prebentzioaren garrantzia azpimarratu nahi dugu, izan ere, arrisku faktoreak alde batera utzita, edonork izan dezake arazo kardiobaskular bat. Eritasun horiek oso larriak izan daitezkenez, azkar eta eraginkor erantzutea hilala bizikoa da. Kaixo Gaizka. Arratsaldeon Iñaki. Zeintzuk dira tratatzen dituzuen gaixotasun kardiobaskularrik ohikoenak? Nik 3 aipatuko nituzke. Lehenengoa kardiopatia iskemikoa. Hau gertatzen da bihotza bera elikatzen duten hodiak busatzen ala oztopatzen direnean. Gero izan daiteke infartua, bularreko angina eta barrekoa. Bihotzekoak deitzen diogu horiek. Bihotzekoak, bai, batez be. Gero bigarrena aipatuko nuke fibrilazio aurikularra izeneko arritmia bat. Arritmia honek beste faktore batzuekin iktus arriskua araugatzen du. Eta hirugarren, baina ez azkena, bihotz gutxiegitasuna. Hau da, lehenengo gaixotasunak eta beste askok kaltea egiten duenean bihotzean agertzen diren sintomak, batez ere arnaz estua. Normalan zer bidetik etortzen zaizkizu pazienteak, ezagik, sustoren bat, aipatu ditugun bihotzekoren bat izan dutelako, ohiko kontsulta batean zerbait ikusi diotelako, nola eta zergatik etortzen zaizkizu? Egia da, aipatu dituzula 2 modu nagusiak. Hau da, batzutan pertsonak somatzen dute sintomaren bat, eta medikuaren joaten dira, arinak badira, igual lehen arretako medikura jotzen dute, eta larriak badira, urgentzietara eta. Eta hor, azten zara ikerketarekin, eta bihotze gaixotasunen bat aurki dezakezu. Eta bestea da, aurkikuntza klinikoak. Bestelako kontsultetan, joaten bazara osasun... Errebisioaren batera. Eta igual zer txarto entzuten dute bihotza entzuterakoan, ala elektro egitean zer berezia ikusten badute, orduan azten zara hor egiten ikerketa eta gaixotasun batekin topo egin alduzu. Eta gaixoei buruz hitz egin dezagun, badago paziente tiporik? Egia da, bihotzekoak izaten duten jendeak ezaugarri komunak izaten dituztela. Baina niri gustatzen zait baieztapen hau beste era batera aipatzea. Adibidez, danok jokatzen dugu loteria honetan, danok arriskuan gaude bihotzekoak izateko. Orduan, zer egin behar dugu? 2 gauza. Lehenengoa, alik eta dezimo ala boleto gutxiagorekin jolastea, honi deitzen diogu arrisku faktorearen kontrola, eta jakin behar dugu zeintzuk diren alarma sintomak. Edonork, naiz eta osasuntsu egon, izan bai dezake bihotzeko bat. Sintoma larriak aipatu dituzu, orain ez da, baina ez dakit jendeak ote dakien zeintzuk diren. Normalean sintoma larriak izaten da ohikoena bularreko mina. Presioa, ala zapalkuntza hemen, toraxean, bularrean. Min hori joan daiteke sorbaldetara, besoetara, lepora, batzutan sabeldeko goiko aldera,
ala masaia ezurrera. Eta nahiko gogorra izaten da, egon eza ematen dio pazienteari. Hala ere gogoratu dezagun sintomak ezberdinak direla emakumezkoetan. Ohikoena bularreko mina da bebai, baina egia da, kasu gehiagotan bularreko minarik ez dagoela. Ze izan alduzu bebai sintoma larria bat eta ez izatea bularreko mina. Hau da, adibidez, bapateko arnaz estua eta larria, ala bapateko zorabio itzela eta konorte galera, hori bai gertatzen da gehiago emakumeetan, gero azala ala izer bihotzak, goragaleak eta indigestioa, normalean hauek minarekin batera etortzen dira, baina etor daitezke bakarrik mina barik. Orduan, halako sintomak izanez gero, hobe da, edo zalantzatan bazaude, bat dira deitzea, bada ezpedan, zergatik, diagnostikoa eta tratamendu goiztiarrak garrantzi handikoak direlako. Segir ezagun loteriaren konparazio edo adibide honekin, ez da, bizimoduak dezimo gehiago izatea ekartzen du, ez da. Zer nolako bizimoduak areagotzen ditu arrisku faktore horiek? Importantena, garrantzitsuenak eta gehien jakiten dugunak dira erretzea, gero bebai hipertentsioa, hiperlipemia, kolesterola, kakotxartean, eta diabetesa. Baina badaude beste asko. Adibidez, sedentarismoa, gizentasuna. Hori guztian nolabait kontrolatu daiteke, baina genetikak ere parte hartzen du loteria horretan, ez da? Kasu batzuetan gainera dezimo kopuru handiarekin. Adibidez, hiperkolesterolemia familiarra bat badaukazu. Tokatu egin zaizu loteria. Hori da. Genetika desegokia tokatzen bazaizu, ezer gutxi egin daiteke. Orduan, zentratu behar dugu danok, aldatu aldugun ditugun gauzetan. Bihotzeko baten aurretik bularreko mina sentitzen da? Ez beti. Bihotzekoa ez da beti pelikuletan bezala gertatzen. Bapatean mina sentitu, bularrari heldu eta lurrera ziplo erori. Sintomak horiek baino askoz sotilagoak izan daitezke. Bihotzekoen sintoma ezagurena bada angina, bularraldeko mina alegia, baina ohikoak izaten dira baita ere zorabioa, izarditzen hastea, arnasa hartzeko zailtasuna eta tripetako mina besteak beste. Gainera, hain justu, emakumetan ohikoagoak dira sintoma horiek. Ia oharkabean desfibriladoreak gure lantoki, kiroldegi, herri eta hirietako paisaiaren parte bihurtzen ari dira. Ez da harritzekoa, bihotzeko bat gertatzen bada, pertsona horren bizia salba dezaken tresna bat eskura edukitzeak ez baitu preziorik. Izan ere, bihotz biriken geldialdiak larriak dira. Dauden datuen arabera, 110% biziraupen tasa dute. Hau da, 10-tik bat geratzen da bizirik. Ermuko Bexen Kardio Kooperatiban desfibriladoreak egiten dituzte. Estatu osoan baimendutako fabrikatzaile bakarra da. Osasun zentroetan profesionalek erabiltzen dituzten makinez gain, kalean jartzen diren desfibriladoreak ere egiten dituzte hemen. Kaleko makinetan gakoa erabiltzeko errazak izatea da. Makinak berak ematen dituen aginduak jarraitzea besterik ez da egin behar. Coloque los parches tal y como se muestra en la imagen. Descarga aconsejada. No toque al paciente. Pulse el botón que parpadea para suministrar la descarga. Principalmente, azkenien desfiladorak zer egiten du. Bihotza, ritmo ez egoki bat dekonean, resetea egiten du. Zetarako, ritmo normal batera bihurtzeko. Dauz hainbat patologia kardiologian ez, bata izango litzake parada bat, adibidez muerte subita edo esateakona, pertsona bat ziplo jausten danean, eta orduan bai, desfiladore semiautomatiko bat ebalteko aukera egongo litzakena, hor kirol arloan eta ikusten dana, zoritxarrez, eta desfiladore semiautomatiko batekin aurre iteko modokoa. Irudietan, bihotza fibrilazio ventrikularrean dago. Hori da, bihotz gelditzeetan egoerarik ohikoena. Bihotza lanean ari da,
baina ez modu koordinatuan, eta ondorioz ez da odolik punpatzen ari. Hala, erritmo hori hilgarria da. Egoera konpontzeko, desfibriladoreak korronte elektriko bat bidaltzen du bihotzera. Helburua bihotza geraraztea da, koordinaziorik gabeko erritmoa etetea eta berriro martxan jartzea. Gero, odola gainerako organoetara irits dadin, berpizte kardiopulmonarrarekin lagundu beharko zaio. Beraz, bihotzaren erritmoaren kontrola galtzen denerako, egokiak dira desfibriladoreak, baina ez infartuetan. Bihotzeko infartu akutuaren eragilea, arteria baten buxadura edo estenosia izaten da. Horren ondorioz, bihotzak ez du behar adina odol jasotzen, eta mintza hil egiten da. Halakoetan, alperrikakoa da desfibriladorea. Desfibriladore sareen beste gako bat denbora da. Bihotz biriken geldialdi kasuetan, denbora faktore erabakigarria baita. Pazientea zenbat eta lehenago hartatu, bizirauteko aukera gehiago du. Gelditzea gertatu eta lehen 6 minutuetan zerbait egitea badago. 10 minutura arte ere bai, baina pazienteak ondorioak izango bitu. 10 minututik gora, heriotza ia segurua da. Eta kontuan hartu behar da, Euskadin ambulantziek batez beste 11 minutu pasatxo behar dutela gertakizunaren tokira iristeko. Egoera horretatik datoz herri askotan ezartzen ari biren kardiobabes proiektuak. Ermuan duela 3 urte jarri zuten abian proiektua. Bexen kardioren ekimenez, udalaren laguntzarekin eta proiektuan parte hartzen ari biren 200 voluntariorekin. Ikusten gendun, tarte horretarako komunitate baten sorrera beharrezkoa zala. Komunitate bat formatua eta trebatua egotea, ambulantzia heldu baino lehen biktima hartatu ahal izateko. Gu azkenian 200 erreskatzaile horiek lortzeko, hainbat erakunde, mobilizatu ginuzen, elkarte, baina baitxo udaletxeko langileak ere. Eta ni langile izan da, bertara animatu nintzen, erreskatzaile moduan, jaso ginuan formazio bat, eta hortikan aurrera, aibixua jasotzen dagoenean, zeo zeintxeko gai gara. 20 desfibriladore baino gehiago daude kokatuta Ermuko toki desberdinetan. Guztiak sarea osatzen duten herritarren esku. Batetik bestera ez daude 200 metro baino gehiago. Distantzia hori omen da egokia, desfibriladore denak 6 minutuko tartean egon daitezen. Horretaz gain, voluntario bakoitzak, Reanibex alerta aplikazioa du instalatua bere mugikorrean. Inguruan dauden desfibriladore guztiak ditu geolokalizatuta. Geolokalizatzen ditu, inguruan dauden desfibrilatzaile guztiak, eta gu jasotzen dugunean alarma bat erreskatatzaile moduan, desfibrilatzaile hori paziente batekin kontatuan ipinelako, esango digu ze desfibrilatzaile da on martxan, nun sortu den alarma, orduan errezena da, jakitzia horre zerbait gertatzen dela eta bertaratzea. 4 urtean ez dut abisuri jaso, eta gainera aipatzekoa da, hasieran genuzkan horiek kale herrixan daude, genuzkan gure bildurak ere, norbaitek nahi gabe do nahi eta zabaltzeko, eta horrek aktibatzeko hainbat abisu faltsu, baina ez dugu inungo problemarik euki. Ermuan bezala, Euskal Herriko hainbat hiri eta herritan daude desfibriladore automatikoen sareak. Denen helburua da, urtero, Euskal Herrian gertatzen diren 1000 bihotz biriken geldialdi kasuak ahalik eta bizkorren hartatzea. Hori bai, toki bakoitzak bere errealitatea du. Ermuako herri baten kasuan, 20.000 biztanle dare, eta nukleoa nahiko kontzentratuta. Orduan, lehenengoko alerta, komunitateari bidaltzen dutzegun lehenengoko alerta, 500 metroko ratioa dauko. Ondoren, kilometro batetara zabaltzen da, eta ondoren 2 kilometrotara. Beste kasu bat, izan daiteke, Arabako Iruraitz gauna herri desberdinez osatuta dago, orduan, alerta bat bizilagun bati heldu ahal izateko, honen ratioa 2 kilometrotara handitu behar izan dugu, formatutako pertsona bat aurkitu ahal izateko.
Euskadiko desfibriladoren mapak erakusten duenez, dagoeneko makina ugari dago gure herri eta hirietan. Guztiak 24 orduz martxan eta erraz erabiltzeko modukoak, makinak berak ematen dituen aginduak jarraituz. Hurrengo erronka, gune kardiobabestuak 112 zerbitzu publikoarekin lotzea da. Gaixotasun kardiobaskularrak artatu edo tratatzeko moduan, egon da aurrerapenik azkeneko urteetan? Urtero ateratzen dira prozedura eta botika berriak, baina askotan ez da importantena, zuk aipatzen duzun bezala. Baizik eta importantena da nola kudeatu tratamendu horik zure pazientengan edo populazioan edatzeko. Igual berrienak ez dira, baina aipatuko dizkizu niri esanguratsuak izan diren aldaketak. Lehenengoa, nik uste dut osasun publikoa dela. Sistema dela. Nik uste dut gure gizartean estrategikoa dela osasun publiko sistema indartsu bat izatea. Naiz eta bere momentu honenean ez egon. Gero, bigarrena nik esango nuke bizitza salbatu eta ondorio txarrak murrizten dituzten ekimenak. Adibidez, infartu kodea, hau da, infarto tratatzeko premiazko arreta sistema. Protokoloak edo. Hori da. Protokolo horietan jende asko sartzen da, ez bakarrik medikuok, erizaino, garraioa, eta bar. Eta baita herria ere. Ze jakiten duten zeintzu diren sintoma larriak eta aktibaten dute bat bira. Kirurgian egon da aurrerapenik azken urteetan, nire burura etortzen zaitez, toraxa, zabaldu eta egiten diren kirurgia edo operazio handi horik, ezta? Baina gaur egun ez da inbesten zuten, horrelakorik, edo bai. Nik uste dut oso importanta izan dela historia zehar, gero eta gaixotasun gehiago konpondu ahal izateka kirurgikoki, baina toraxa ireki gabe. Zabaldu gabe. Hori da, deitzen dio interbentzionismoa, eta mota askotako arazoak konpon dezake. Arritmia batzuk, arazo balbuloetan, arazo odietan, eta hori egiten duzu torax ireki bare. Nondik sartzen dira? Normalean, zauriak egin behar dituzu urruti dauden lekuetan gorputzako odiak erabiltzen, bai zainak eta bai arteriak. Adibidez, gaur egun, zentru askotan ipintzen dira egunero, edo ia egunero, protesis balbularra hemen, aortan. Eta ipintzeko sartzen dira izterretan, bi zauri txikia eginez. Seguruenik, non bai egongo da adimen artifiziala, bai ez da? Bai, adimen artifiziala gurekin dator pasaden mendetik, baina egia da, medikuntza arloan, azken urte hauetan, pilo bat hitz egin dugula horri buruz. Oso erabilgarria. Bai, laguntzen digu, arlo guztietan, bai ikerketan, baina baita ere pazienteekin jarraipenak egiten edo diagnostikoak egiten. Nik uste dut bere baliabide ona dela prozesu errepikakorrekin edo informazio kopuru handiak antolatzeko eta interpretatzeko. Orduan, lan hori kenduta gure burutik, denbora gehiago izan aldugu beste zenbait gauzatan erabiltzeko. Adibidez, aholkuak emateko gure pazientei, azaltzeko ondo nola hartu behar diren botikak, sustapen emozionala emoteko, eta bar. Eta bukatzeko errehabilitazioa, ezakite tratamenduaren ondoren datorren errehabilitazioa, eta errehabilitazioa eta sendatzea sinonimoak dira? Agian ez dute zuzenean bizitza salbatzen, baina bai itzultzen dizute bizitza. Hau da, bizikalitatea, autonomia laguntzen dizute suspertzen, eta horrekin badator onura handiak. Hau da, bizikalitatea eta bizi poza baita ere. Bihotz errehabilitazioko saio batean izan gara Urdulizko ospitalean. Ariketak egiten hasi aurretik monitorizatzeko aparatuak jartzen dizkiete. 3 emakumek eta 3 gizonek osatzen dute taldea, eta elkar ezagutzen dute jada. Duela aste batzuk hasi zuten errehabilitazio programa, eta haien artean giro ona da nagusi. Helburuetako bat saioetan giro positiboa sortzea da. Horrek sendatzen eta tratamenduarekiko atxikimendua hobetzen laguntzen baitu. Horregatik, adintarte bereko eta arazo kardiobaskularra antzekoa izan duten pertsonekin osatzen dira taldeak.
Zalantzak eta beldurrak elkarri kontatzen dizkiote, eta horrek azkenean osasunak hobera egin dezan laguntzen du. Izan ere, errehabilitazioaren helburua egoera fisikoa hobetzetik harago doa. Buscamos dentro de estas unidades es volver a llevar a ese Unitate hauen helburua da pazienteek bizitza ona izatea. Bihotzekoaren aurretik zutenaren parekoa. Hau da, gizartean integratua eta egoera fisiko zein mentala hobetzen joatea. Unas mejoras en su condición de vida física e incluso mental también. Bueno, prest etorri zara, ez, probaiteko. Ikusten zaitute ondo jantzita etorri zara. Errehabilitazio programa hasi aurretik ergo espirometria bat egin dute denek. Proba horren bidez, ariketak bihotzean izango duen eragina aztertzen dute, baita biriken funtzionamenduan ere. A través de esa prueba, a nosotros los fisios... Proba horren bidez, unitateko fisioterapeutek badakigu paziente bakoitzak zein entrenamentu tartetan egin behar duen lan onura maksimoak lortzeko. Para conseguir los máximos beneficios posibles. Ergo espirometria proban pazienteari esfortzu fisiko mailakatua egiteko eskatzen zaio, bihotz parametroak monitorizatzen diren bitartean. Arnasketa parametroak ere kontrolatzen dira, hau da, oksigeno kontsumoa eta karbono dioxidoaren ekoizpena. Probak aukera ematen du neurtzeko pazientearen gaitasun funtzionala eta bihotz biriketako eraginkortasuna, eta mugak detektatzeko arnasketa sisteman. Horren ondoren kardiologoek pazienteari errehabilitazio lana aginduko diote, eta beti bere beharretara egokitua izango da. Errehabilitazio saioan ordubetez ariketa aerobikoak egiten dituzte gaixoek. Gidatzen dituen fisioterapeutak ez du bistatik galtzen ordenagailuaren pantalla. Paziente bakoitzaren jarduera elektrikoa zaintzen dugu eta dagokion entrenamendua egiten duela. Minutuak aurrera egin ala, nekearen zantzuak agertzen dira, baina erritmoak ez du behera egiten. Elikadurari buruzko gomendioak erizaintza taldeak ematen ditu. Haien aholkuek dieta orekatua egitea sustatzen dute. Hori, dieta mediterranearekin, ariketarekin, bebai estresa bajuago, eta badakizue, hau ikasin dugu aste batzuetan, eta gero gure bizitzan jarretzen behar dugu, ezta? Ariketa aerobikoak amaituta, indar ariketak hasten dira. Gihar talde handiak lantzen dituzte. Ariketak txandaka egiten dituzte, fisioterapeutaren aginduen zain egon gabe. Bistakoa da programaren erdia baino gehiago betea dutela. Inspirazio muskulatura ere lantzen dugu. Ikusi baita muskulatura hori modu espezifikoan lantzeak disnea sentsazioa gutxitzen duela. Gertaera kardiobaskular baten ondoren dagoen beldurraz, zalantzez eta estresaz hitz egiten dugu. Erlaxazioa ere lantzen dugu tailerretan. Bizikalitate ona lortzea da azken helburua, eta pazienteek berriro gertaera kardiobaskularrik ez izatea. La verdad que es muy gratificante ver cómo los pacientes... Oso eskerronekoa da. Egia esan oso pozgarria da ikustea gaixoek nola hobetzen duten, nola jakinarazten diguten oharren bidez. Pazienteen balorazio orokorra bikaina da. Los pacientes es magnífica.
Hasieran aipatu ditugu arrisku faktoreak, baina ez dakit zer dagoen gure esku. Ba, Iñaki, nik uste du gehienok puntu batera badakigu zer egin behar dugu. Gero beste gauza bat egitea da. Gonbendio batzuk emango dizkiogu jendeari, ez da? Hitz egingo dugu 5 ardatzi buruz. Lehenengoa, tabakoa eta bestelako toxikoak. Ezin da erre. Alkoholari dagokiona ez dago frogatuta onurarik dagoen, naiz eta dosi txikiarekin. Orduan hobesten da ez edatea. Eta bestelako toxikoak baztertu behar ditugu. Igual salbuespenak izango ziren kafea eta tea. Normalean kafeina eta teina hartzen ditugun dosietan ez direlako kaltegarriak. Bigarren ardatza izango zen elikadura. Orduan, platu erdiak izan behar du barazkiak eta fruituak. Barazkiak izan dira orlegiak, alaberdeak, adibidez, patatak hemen ez dira sartzen, are gutxiago frikituta badaude. Frutak edozein koloretakoak izan dira, hori erdia. Gero, plateraren laurdena, zerealak, eta azken laurdena, proteina. Eta proteina artean, hobesten da, vegetalak, hau dira lekaleak, fruitu lehorrak, eta arrainak. Horrek ez du esan nahi, ezin dugula okelarik hartu, arrautzak, esnea, baina hobesten da. Gero, prestatzeko janaria, olio vegetalak, alba da, oliba olio. Eta, gero egia da, supermerkatuetan dauden produktu batzuk baztertu egin behar ditugola, ala oso gutxi hartu. Ultraprozesatuak dira. Nola jakin aldugu zeintzuk diren? Normalean supermerkatuetan saltzen dira, normalean kutxa batean sartuta daude, eta elikagai zerrenda hartzen baduzu oso luzeak dira. Eta beti agertuko da azukrea, destrosa, destrina, almidon. Hirugarren ardatza izango zen jarduera fisikoa. Astean zehar gomendatzen dugu aerobikoki hitz egiten 150 eta 300 arteko ertaineko intentsitateko jarduera fisikoa. 150, 300 minutu. Minutu. Astean zehar, gehiago egiten baduzu ondo. Hobeto. Astean zehar, behintzat bitan, indarra landu behar da. Eta, ezinezkoa bazaizu, behintzat ibili, baina ibili biziki. Nekatu egin behar duzu eta izerditan hasi, baina ez ito. Nabaritzen baduzu bularreko minarik, ala itota zabiela, orduan, pauso atzera eman behar duzu. Eta horrenik elitzen zaigu beste bi. Beste bi, gizentasunari edo besitateari buruz. Betetzen baduzu elikadura eta jarduera fisikoa, ondo. Hala ere, kasu askotan zoritzarrez ez duzu pisua galduko. Orduan, ez etxi, onurak etorriko dira beste modu askoetatik. Eta azkenan, botika. Botika hartu behar badituzu. Hori azkeneko baliabide izango litzateke. Botika hartu behar badituzu, egunero egin behar duzu. Ipini alarmak eta bar. Eta ez baduzu ikusten, nahi ez baduzu, hobeto da lasai esatea medikoari. Batzutan, konponbideak daude. Apuntatzekotan egon naiz, baina jende guztia daki gutxi gora bera zer egin behar den, ez da? Bai. Egitea beste gauza bada. Arazoa da nola. Zer normalean jendeak badaki. Badakigu guzti guztiok. Eta noiztik hasi behar den, aipatu duzun hori guztia egiten, gaztetatik... Ahalik eta lasterren. Gomendio hauekin bukatuko dugu, elkarrizketa. Eskerrik asko Gaizka. Mila esker. Plazer bat izan da. Gaurko saioak hemendik aurrera zuen bihotzak zaintzen lagunduko dizuela espero dugu. Egin behar dena da, elkartasun maratoiaren leloak dioen bezala, bihotzari entzun. Eta batez ere, zientziak dioenari. Horretan saiatu gara, beti bezala, oinarri zientifikoa duten aholkuak eta informazioa ematen. Datorren astean, bihotz-bihotzetik egindako beste saio batekin itzuliko gara. Ordura arte, agur!